gehiago lantzen dira berekin edo hobeto ulertzen dituzte igual kalitatea eta asko kalitateko ziurtagile profesionala sartuta egoten dira eta hor ere hizkuntzen kudeaketa egotea inportantea da kalitatean eta baita ere hizkuntzen ekologia lantzea raketen eta txikiatzea dezakete horre paralelismo bat eta gero modernotasunak modernidadea, berria eta diskurso bat hartzea ikusteko gaur egun elebakarra zaharra dala, ez da? Hori makrikoa dala ez dala edo moderno bat, patentari elebakar bat edo sortitzea ean hitza bat egokia egin behar dela eta horretaz ere beste gauza bat erabakitzen diren moduan hori ere erabaki egin behar dela eta horretu esagutzen du auto-arduratzeko euskera hori igual bestearekin dago zerrari gara esaten ez da hor ekibalentzia katearen landu eta hor euskera auto-arduratzua da bezeroen sebetetzea euskaraz egiten bat baduzu, lehenengo hitza, berak ego euskaraz identidadea ere bai, dugu ez da, askotan ez da sartu eta ikusten badezu zure artin bat esan